Esti, orduan hau da, udalak hemen errekatxon egin duen azera berrietako bat, espaloi berrietako bat. Hau da, bai. Bueno, torrela ikusita nahiko itxura hona dauka. Bai, baina beitu, erne, beitu, segertatzen den, guztiak errepidera. Eskinara llegatu, eta ez dirak abitzen. Ez dirak abitzen, errepidera guztiak, eta eskerrak kotzerik ez da torrela. Bestela? Beira. Beira. Bai. Printzipioz, espaloia zen, errepidetik ibili behar ez izateko, eta ikusi dugu emaitza zein izan den. Mundu guztia errepidera. Ez dita, zenba diru diozu, gastatuko duela udalak espaloia hauek egiten? Ba, 23.000 euro inguru. 23.000 euro, nahi ez dituzuen obra batzutarako? Nahi ez ditugun obra batzuetan, bai. Eta hau? Ba, beitu, hau da daukaguna, farolak erdian. Erdian, bai. Kurioso daude, hor erdia jarrita? Bai, ikusten, ez da? Karro batekin pasatzeaz pasatu bara zara, ba, beitu. Berriro errepidera. Berriro errepidera, hori da. Bueno, gutxienez ikustu eta abisua badagoela. Ez da gutxi, ez da gutxi. Kontuz, hori da. Kontuz, no te txokes, bai. Ez dizuek diozuena da gauza hauetarako, hauek konpontzeko erabili behar dela dirua, ez da. Oraingoan justu, errepide ertzer arte eutxi dio, baina... Urrengoan, ba, ez dakigu, bihar hau horrela aurkituko dugun, edo ja guztia botata aurkituko dugun bihar. Asfaltoa berare hasi da arrailtzen, hasi da inklinatzen, maldaren alderantza. Bai, ikusten duzu, eta ez dakigu, hau bai dela segurtasun kontua. Hontan nahi duzue, dirua inbertitzea. Noski, horrelako gauzetan. Violetaren etxe aurrean gaude, Hori da, bai. eta ikusten dugu lurrata nola daude. Nola dagoen, hori da. Hemen bizi da Violetak baditu 4 seme alaba, egunero egin behar du bide hau, hemendik etxetik parkeraino bere kotxe hartzeko. Orduan etxetik ateratzean, ja badira 2 aldiz edo 3 ume txikia 2 urtekoa erori dela. Umearen aita beste behin erori da eta txamarra apurtu du. Baskatu genuen hemen zeuden zuloak konpontzeko, osea, asfalto berria ipintzeko, eta haiek egin duten konponbidea hemen ikusten da, zuloak bakarrik ipini, eta beste guztia berdin jarraitzen du. Esti, azken baten, zein izango litzateke, zuen eskakizuna, ze izango zeniokete, udalari? Bueno, ba, entzun gaitzatela eta gastatu desatela dirua guk nahi dugun horretan, eta ez beraiek uste duten beste horietan.